berezpaldi mana 27. urtia da kontxia bertsoskoak. Aurten ostegunez hasiko dugu bertsoaztia, emanaldi honekin bertso sortak musikatuaz. Espero dugu aukerak eta txukuna izana, sortak goitza bere azalpen izango, saiatuko beha bintzat. Eta gozatu dezazue noski. Gogorarazi, bihar, arratzaldian, segira zeitarri buelta hortan, frontoi txikin izango dezuela herrikirol, bertso herrikirolan emankizun bat. Oain arte, bertso pelotain izan dugu, aurten aldaketa dator. Bertso herrikirolak izango dira. Ia ze joku emateun horrek. Iluntzian berriz, arratzaldian bezalaxe, oinatiko bertso eskolakin, desapilua izangoa. Herrikiroletan eta iluntzian hemen bertso saioa desapilua baita ere, oinatiko bertso eskolakin. Larun bate goizetik, plazan amaiketakoa saltzean guztiantzat, 12 taberna txepelketa, eta ondoren urtekoak elkartean bazkaia eta txepelketan finala. Guzti hori, bertso, trikirisa eta abarra zalaituta. Animatzean guztiantzat, bertsoazti hauxe da. Eta hasiko beha, gozatu ezazuela eta eskerrik asko etortzearren. Hor? Naldo pasaran nago. Bueno, hasiko ega ba, lehenbitziko sorta hau, ondala bizpairu urte eskatu ziaten bertsozale elkartetik umentzat, nahi zutela baratzan inguruko zerbait sortan bat edo eduki, eta neu baratza zaina izanik eskatu ziaten da. Umentza zala pentsatuta, buelta batzuk eman izkion nire buruai, eta pentsatu nuen, azkenean, umei kantatu edo heldui kantatu, gauza igualtxua da, ezta? Eta lehenko baten irratia entzunio bati, esaten ez zehola aur literaturik, alegia, literatura, eta akaso helduen literatura, ezta? Eta hoxe, sortatxo bat egin nuen baratzan inguruko kontuekin. Umentzat, baina danokean ez umia, danontzat. Erosten dugunon kalera erten da, ez dakit ainonak ta sanoak diren ba, hausnar dezazun soilik nahi dizut gomenda. Geugandik hasten da, astean behin gertuko azokara joan da, landatu duten esku berdinek eman da, bertakoa dastatu osasuntxu janda, entzena orain ezin, ote da izan ba. Edo asteko saski, eder bat jasota, eraman dezakezu
etxera azoka, zuzenean erosiz, estutzen da soka, elkartzaintza helburu, bagoaz pausoka. Nor janditzake zabor edo plastikoak, beraz maitatu lurgain eta azpikoak, ama lurrak betetzen ditu lapikoak, hautatu elikagai ekologikoa, lurrak ez dagoenik, ez dakik ematen, ikasiko bagenu, garaikoa jaten, ze kolore zapore, ze usain daukaten, gozatu begiratzen, ageiago jaten. Uda heltzean piper, tomate kuyatxo, azaporru borrajak, neguan nor jaso, berriz lurra esnatu, arte mantxo, geu ere bere zati, ez algara kontxo, geu ere bere zati, ez algara kontxo. Gabon, mentxe gatoz, berriro xare eta bilok. Iaz, Elipagolan sorta eder bat abestu genuen, erlei buruzkoa, eta aurten galetu nion xareia nerekin animatuko zan berriz, da, proposatu union sorta hausia abestia, eta gila esan zeituan animatu zen. Eta dirudinez, urko egainak, sortan egileak, potx eta lotx paliazoen gana gerturatu zen ideia batekin. Eta asko gustatu zitzaien, eta puztuz juntzan ideia bat, eta hasi zen bertso liburu batekin, gero abesti batekin, eta bideo bat da nahintzuen. Orduan norbaitek ikusi nahi badu, interneten ikusgai izango gure mitologia. Euskal
Bueno, Gabon. Itziarrek eta bilok abaztuko den sorta ezagun xamarra da. Eta, letran esan da, bilintxen beste sorta askotan bezala, miseri asko pasazitula gizonak, eta sorta hontan de, hortaz hitz egiteu pixkat eta esateu alako pobre eta alako miserian baino hobelukela soldadu sartzia. Eta gero Joseba Tapian bertioa abestuko dugu.
Bueno, hurrengo sorta 1656, hau urtia da noski. Sorta hau gordina da, oso gordina da, bestia beste hitz egiten duelako Zaldibi inguruko emakume batzuk nola izan zian estupruan bidez bortxatuak, seme-alabak izan eta onartu ez, eta gero gerrilean seinalatuak. Alegia, garai hartako alkate, apaiz, mediku eta beste zenbait jauntxok agindu eskonduko ziala beraiekin, sexu harremanak izan, haurdun gehatu eta gero seme-alabak onartu ez eta herrian seinalatu. Estuprua definizioz engainuzko bortxa da. Kasu honetan 10 izan aipatuko dira, 10 hontatik 6 dira estuprua jasandakoak. Historia gordina eta gaur egun hainbeste haitzen den alduntziakin zerikusia du 1656an izan arren. Atxilotuak izan ziarako, egin ez zuten zerbait aitortzea behartuak, eta ondoren fiantza bat ordaindu eta kalean gelditu zian, baina herri guztiak zekin zein zian eta markatuta geratu zian. Baina beraiek elkartu eta salaketa, ahos-ahoko salaketa egin zuten gaur arte iritsi da. 1656. Mila 656 urteko garagarrila, Zaldibin data seinalatua, nahi seinalatuak mila. Martina Zabal alkate jauna, inorre paitzen abila, pekatu usaina hasi izango zen, ama ezkongabe bila. Irulekuko hartu zituen gizonezkoak irurak, salaz ezaten zein emakumek zunalako delitu bat. Baltzen neskarik ezkondu gabe, hautsi zituen aurak, erruki gabe bota zituzten 10 izen deiturak. 10 preso hartu zituzten, bai hartu ere gaiztotzat. Zergatik jakin gabe nozituz espetxearen morrontzak. Juramentura derrigortuta arauak ziren zorrotzak, ta banan egin zituzten eskatutako aitortzak. Barbara Agirre da nere izena, ta espetxean zergatik. Bi alabatxoari naizazten, ez okelta ez tapaki. Hirugarrena zendu zitzaidan, ahul jaioa izaki. Gure apaiza Martino Lanok, haien berri ondo daki. Mari Albizu naiz ardatzean, egiten duena lanik. Lehendabiziko alaba eta gero semea izanik. Zinkune gitar Pedro zenduzan, ezkongai gez egiten dut nik. Eta ez daukat beste inorekin, haragizkoa harremanik.
Hernando Soro jaunan neskame, ni naiz Maria Bautista. Gogoz kontrako harremanetan sufritu nuen ez pixka. Handik iesi aurrak erditu nuen osasun gutxizta. Besoetan hil zitzaidanetik bizi naiz baina erdizka. Etxeko Andretan nekazari naiz, ni Maria Barcelona. Nerekin Martin Etxeberria ezkontzekotan zegona. Hori aginduta bera da urdun utzi ninduen gizona. Oraindik badet esposatuko nauen esperantza ona. Maria Roiz naiz ardatzean, aritua jaita aste. Itxasondoko Juan Iturriotzek behartu ninduen gazte. Itza eman da noski nerekin ezkonduko zela laiste. Baina Mariana urkia zuen handik gutxira emazte. Margarita det izena eta Elizegia bizena. Bizirik daukat alabatxo bat, Pedro Aiestaranena. Bigarrengo hau jaiotzerako zendu zitzaidan lehena. Ta ezkonduko ginela bai baina ondo promesa errena. Nerekin dauden umen aita da Argintzan Otar Esteban. Maria Juaniz naiz bizidana Alamuzko egoeran. Beste alaba bat det Martinekin izandako ibileran. Kendu egin zidan eta ez dakit berriz ikusiko dedan. Iztuetarka txalina naiz ni, ezin det bizi kantari. Bi ume izan ta biak zendu, ara bizitzak zer sari. Birgintasuna lapurtu eta kontu faltsuak ugari. Noiz ezkonduko garen galdetu Martin Etxeberriari. Ni naiz Maria Garzia oso gazte zaildutako neska. Naiz Juan Murua ezkondu egin zan kontu hau gezurra ez da. Topo egin da aretxe gaurdun utzi ninduen nahi ez da. 8 egunekin hiltzan alaba bere zehazkan auspezka. Ni ardatzeko langilea naiz Mariana Mendiola. Bi seme eta alabazten ari naiz ez dakit nola. Martin Loinazek maiz engainatu nau gezurra dariola. Ni sartu naute kartzelan baina ak merezi du kaiola. Beraz zaldirik jaso zirenak horrak 10 testigantza. Garai hartako
modu gordin latza, bostegunera aske usteko ordaindu zuten fidantza, herriak haiek seinalatuaz luzatzen zuen behatza. Hemen aipatu diren gizonak etxe kale zein elizan, andrak zapaldu eta umeak zaindu gabeak bizitzan, bortxatzaileak, txiltzurtiak, gizartearen gerizan, haiek ez ziren gure herrian inoiz epaituak izan. Bortxatzaileak, iruzurtiak, gizartearen gerizan, haiek ez ziren gure herrian inoiz epaituak izan. Esan gabestek utzi nahi, astintze deno, sorta honen egilea Alaiz, Sarasola Olano da, eta senyora eguneako enkargu zindako sorta bada. Gordina, baina benetakoa. Abatxe! Bueno, gu pixka tonuz aldatuko dugu, ez da tenteatu zinate, baina Atletik ekopa irazizun. Nik aldetu indet. Eurokopan finalea zen aldatuko zen, zeuruna jaingo zen. Baxarrin bertso batzuk ekarritu, 19. mendeko esaldi batek esatezun, erligioa zala herrian opilua, eta gero esaldi hori pixka moldatu intzen gaur eguna ekarrita futbola herrian opilua zala esan ez. Baxarrin kantuan, bapaten jardut ezanean, asko kantatzen omen zuen, erligioa, kristautasuna, jainkoan inguruan, baina ekarrian bertso sorta 1959 da, eta honek ere futbola beste gairik ez da aipatzeu beraz, pentsa noizti datorren futbola beste kontuik ez izatia. Guk egile eskubidetzek ez dio eskatu, Baxarri baina nik uste permiso emango igula, ostikoketa. Futbola gora, futbola bera, jendearen zoramena. Urte hauetan hori da nunbait, oso modan dagoena. Inor jakin nahi badu gaur zein den, ofiziorik onena. Ostikalari horiek daukate, irabazi gehiena. Mutiko denen amets bakarra, ostikoketan hasteko. Hankabel honekan bat barillo, zutelik enon usteko. Hainbeste urte zertan ekatu, karrera ikasteko. Futbola bezalakorik ez da, milioiak irabazteko. Onak ditu, neurriz bihar dan modua.
zaletasunez, deno gustora orduan. Beldur naiz jaunak herri zarronek, zer egingo te duan. Balazarraren kezka besterik, ez alda bizi moduan. Haunditatik izarreta gazte, deno jarri gera berdin. Gaitz berri hontaz kutsatu gabe, inor gelditu etzedin. Futbolaz kanpo ezin asmatu, degu zertaz hitz egin. Euskal Herrian bada oraindik, zer ikusi eta zer egin. Bizimoduan jarraitu zintzo, egizko gure bidetik. Herri honona bilatzen saia, euskaldun geran aldetik. Jolas batentzat zertako hartu, horren beste arretik. Gauza latzagoak baditugu, ostikoaren aurretik. Batentzat zertako hartu, horren beste arretik. Gauza latzagoak baditugu, ostikoaren aurretik. Gabon, orain Iboneketanik abestuko dugun sorta hau, eta oinarrituta Josepa Zubeldeak idatzizun sorta batean. Josepa Zubeldia da Hernaniko bertsolari bat, aurreko mende erdialdean hiltzana, eta uste da bazala, eta pentsatzea nahiko jardute zula bapatian eta sortak idatzi zitula, baina hilda gero bere sorta guztik errein zituzten bat izan ezik, orduan orain bakarra ezagutzen da, eta orduan bere omenez, Hernani nahi izan da bere herrian erdigunean daun kiosko baten bere izena jarri da, eta Maialen Lujanbiok hartu du bere ezagutzen den sorta bakarra, eta nahi izan du bere ahotsa eman kombinatuz. Orduan sorta honetan, letra beltzezak iridana da Josepa Zubeldian jatorrizko sortako hitzak eta letra normalezak iridianak dira Maialen Lujanbiok gehitu dizkion hitzak. Orduan helburua izan da bi emakumeen hotsak elkartzeak garai desberdinetakoak, eta sorta hau dago gaina Hernaniko kioskortan Josepa Zubeldian izena daramana paretean idatzita sorta oso. Ikaragarria
txiki bat emakumei haidi, kiosko berri batekin zarda gazte haidi, ondo distingitzeko jende handi jori. Horan bertso berrian Andre batek jarri, ondoren beste batek aurrera ekarri, helduta indarreman guztiok elkarri, ala gerta dedila bibaguta hernani, helduta indarreman guztiok elkarri, ala gerta dedila bibaguta hernani. Bueno, Andonita guk hasieran aukera benun bertso sorta bat nire herrian izenuna, Aitor Arrutia eta Idoia Anzora Indiana. Eta sorta izan, ume batena non bere klasean beak bakarrik hitz egiteko euskeraz eta ez guztiak gazteraz. Eta esateko, ala, tu hablas euskera eta ez da gize eta hau, eta irakurtzean pentsatu nun pixkat lotura zekala ez nirekin, baina nire lagumatek eukitako esperientziatik, nitan launa ja batxilergoako adina iristean, danik gehienak zaratzeko izan dak, zarautzen hasi ginen batxilergoan, baina beak Donostina ez dira aukera uzun eta pixkat aldatu nun bere historiakin lotura zuzenagoa izateko, eta horrei buruz da, hau Ian Olazabalei buruz da. Zientifikoa Donostin hasi zuena. Ez niri nahiko bitxia egin zitzaidan aukera, behintzat hitz egingo dute hemengo oso antzera. Berak esan zuen epa eta klaseak kepasa, sorpresa izan zigunez izan zela oso latza. Badum, badum, badera, badum, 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 badera. Gotenen kamisetakin piko artean badoa, hola iruditzen zaie aiei horrek aseroa. Batua ulertzen dute bada ritmo polikia, eta noski beraientzat zuajeli da euskalkia. Euskararen ikasgaian izerdi eta ez dula, okerren nada lagunak ere suspenditu dula. Badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero. Mango influenziaren ohitura txarra hartuta, gure laguena bueltatu da kastellanizatuta. Arritzeko anolako euskera maia ximela, eta hori hemendik antrenez ordu erdi dela. Ez nekin euskara zenik horren gauza preziatua, hortaz eduki albada beti hauran sartuta. Badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero, badabadum, badum, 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 badero.
Oain kantatuko eten sorta, Anderrek lagunduta kantatuko deun sorta, Eñauta Agirrena da, eta aitu nion auskalo zeinek jarriak anaiak inbateak emanaldi batian, orduan saiatuko naiz pixka testu inguruan jartzen. Eñaute hilana dela eta ez dela tokatu zaio bidaiatzia desente, eta horietako batian Boliviara jutia tokatu zitzaion, konkretuki Potosi hirira, eta bertan izan hizkuntzen, euskaran biziberritze prozesuan inguruko hitzaldiak eta ematen, nola baitango hizkuntza gutxituen komunitatea edo transmititzeko hemengo esperientzia eta bar. Eta bestiak beste islariek esate omen ziren bertakuei zerbait nahi bazuen edo garrantzitsua zala azpimarratzen omen ziren dirua jarriko zuen baten bat egotia, topatzia baten bat prozesu hortan laguntzeko diruz. Eta haietako batek esan omen zion altsaeskua eta esan omen zion Eñauti hizketan izala nik egite zeinek jarriko dirua zuek bueltatu laportutakoak esan omen zion. Eta gehatu omen zian pixkatola. Eta nola gaitatea omen zian ataka hartatik, eta geroa erekin hizketan da jarduntziala eta kontago mentzizkien Potosiko mehatzeetako historizarrak eta bar, eta arei bertxosota jartzia pentsatuzun Eñauta Agirrek. Hogeita bat garrengo urtean sartuak Boliviran arama laneko autuak pasarte bati jarri nahi dizkat kantuak Adrian txikiaren kontatutakoak oroituaz Potosin gertatutakoak bueltatu itzazue lapurtutakoak orain dala 6 mende konturik gehienetan Europarik bertara heldu aintzinetan Inkelurraldetako tontorta gainetan bat nabarmendutzen zan zeru urdinetan kanpoa zala gorri ondar gorrinetan tabarruak gainezka zilar gordinetan kondairak dioenez mendiarek horruz inke nagusiari esan zion marruz beste jabe batena naiz kanpota barruz urrungo lurretatik zetozelaruz zilarra bezain zuri izatez talarruz bihotzez korreta aberatsa morruz kondaira ura etzan gertatu gezurti laster tropa bat antzan zer suma zer aurki altxorran abisua azkar zuten jaurti mendi eder bat zen
gaztelarrak bertara, heldu ziran aurki, Mariren lurrekuak ezkinen urruti. Zilarran kalenturak, zilarran aparrak, aztoratu zituen munduko baztarrak. Ara begira jarri, ziran Europarrak, Frantziar Florentzia, gaztelar naparrak, bertako indigenak, ta potositarrak, aberastu ez ziran gizaki bakarrak. 21. urtean sartuak, Boliviran arama laneko autuak. Pasarte bati jarri, nahi dizkat kantuak, Adrian txikiarek kontatutakoak, oroituaz Potosin gertatutakoak, bueltatu itzazue lapurtutakoak. Guain ez dakit, ausardia handia, olotxa gutxi, baina hauek kantu nahituta gero zehose behar dago kantatzeko. Unaxeketanik kantatuko den sorta, Eli Pagolak idatzitako bertso sorta bada, enkarguz eskatu mentzioten sorta bat idazteko bertsolari aldizkarirako, eta hori eskatu zioen garaian orduntxo mentzebilen pixkat kontzientzia hartzen edo itanuan inguruan eta aprobetxatu nahi izan omentzun sorta hau, pixkat jolas egiteko ika idatziz, eta sorta hontan, Eli Pagolak beak, Eli eta Pagolan arteko elkarrizketa moduko bat ekarri dugu. Bai? Nengo duzio zen ez? Bai. Moduko sasi jakintxu asko xamar zeuden, egun honeli dena den, galdera ezer baino lehen, ikika zerbait badakin baina erabiltzen alden. Ikika zerbait badakin baina erabiltzen alden. Eixo Pagola irire, zemuzabila dizkide, leheta bizi ikatazuka ez zeuden bibide. Biak izanik posible egin nahi bizkinan nire, baina burua eta mingaina
nigeri denak sorra, lasai ere jarriko aizni bezain egoskorra. Guztia den sailkakorra, zer norregiten aunkorra, batek euskaldun eta besteak euskaldun jatorra. Batek euskaldun eta besteak euskaldun jatorra. Naiz denak ez izan berdin, ez ziren askorik egin, ire ustera ekarritako adiztaularekin. Lagun behar nuke jakin, jatorrerako ikapin, baserritarrez janzteak duen adina eragin. Baserritarrez janzteak duen adina eragin. Oto egiteko trampan, egota eduki faltan, bertsolaria maiz egoten den halako atakan. Bertso errima arautan, imaginatu nahi haukan, ikaformik ez ditenekiko abantaila daukan. Ikaformik ez ditenekiko abantaila daukan. Sartuz laua ditzarraro, gero eta aberatsago, izango dela nire bertsoa sinetxitago. Bizkinaka osao, hasi ez gero akabo, hasieran bai exotikoa, gero gehiago. Hasieran bai exotikoa, gero gehiago. Bere bitar politikak sortutako polemika, ez ditu soilik hizketarako aitzaki polit bat. Ta errima dinamikak, izan ezean taktikak, hiri zergatik ta zertarako balio dinikak. Hiri zergatik ta zertarako balio dinikak. Zeukan zer aldatua, sufretu eta tratua, horrexegatik egiten dina taldeko autua. Nahi bezala moldatua, eta ez fosilizatua, eskuragarri geurea eta eguneratua. Eskuragarri geurea eta eguneratua. Nahi bezala moldatua, fosilizatua, eskuragarri geurea eta eguneratua. Eskuragarri geurea eta eguneratua. Bueno, urrengo bertso sorta, Jose Mari Lopetegi Olaizolaren bertso sorta da, bertsolari irundar batena, eta hauek hartzearen motiboa izan da, gehien bat, isildutako bertsolari bat izan zela, 1875 hartan kokatu gaitezen, Irun Euskaldun batean, eta isildua izan zen, politikari oso eman da bizi izan zen bertsolaria izan zelako, baina errepublikarra izaki, eta tenok dakigu zeinek jasotzen zituen bertsoak garai horretan. Orduan, Tapia eta Jose Elosegiri esker, iritsi zaizkigu sorta hauek, hau zehazki, 1931an kokatu dutako historia bat kontatzen du honek, Azpeitian gertatutako gertakari batzuk, nola errepublikarra juntzien mitin bat ematea, eta Inazio gure patroia handiaren jarraitzaileek
jeltzaleek alegia jipoitu egin zituzten. Zer buruz bide bihotz gabe, zer amaitasun zitala, zer gizontasun neurri gabea, zer zentzu gabeko ergela, zer gertatzen da Euskal Herrian, zer kanabiltza honela, zer itxuretan anai jadorrak, zer pakez ezin gaudela, zer esan nahi du jarraikera honek zentzu gabeak gerala, zer esan nahi du jarraikera honek zentzu gabeak gerala. Nun gertatu da horrelakorik, nun jaunak nun azpeitian, jesuitata erlijioa besterik ez tokian. Askatasunaz gaude zelako lau lagun arutz joan ginen, gure barrengo fede leiala aitortutzera itzbian, ekin ziguten laueri mila guztiz modu itxusian, ekin ziguten laueri mila guztiz modu itxusian. Gugandu ziran atzaparrekin lepotik ito nahiean, udazkenean nola enara kalambrearen gainean, bat egiten utzi nahi ezik modurik okerrenean, orolean ezin irukirik mintzutela barrenean, beldur ziraden bihurtutzeko norbait gure esanean, beldur ziraden bihurtutzeko norbait gure esanean. Garate jauna bergarakoa, euskaldun jatorra berez, euskalduna bai ezkerrekoa, apaizak ikusi nahi ez, heldu zioten zamarretikan lau puska egin beharrez, Santa Cruzan odol beretik nazi dira gure ustez, aita Inazio sortu herrian bihotzonekoak daudez, aita Inazio sortu herrian bihotzonekoak daudez. Gomendiosan honen laguna jaunoan oinatiarra, otzikan gabe lajazioten gaizakoari bizkarra, tirata bultza hautsi zioten soinean zeukan zamarra, ustearren zeinen bizkorra beretan azpeitiarra, askatasuna indartutzeko ez dago kuadrilla txarra, askatasuna indartutzeko ez dago kuadrilla txarra. Mila baziran lauzatitzeko ez alda lotxa euskalduna, atzerrietan aizer famaduk ekusi behar beguna, hau alda lege erlijioak erakutsitzen dizuna, modu horretan baldin badabil maltzutzar bihotz astuna, bide hortatik ez da etorko Euskadin askatasuna, bide hortatik ez da etorko Euskadin askatasuna.
Aner da bio kantatuko den bertso sorta, guen dela, urte batzuk, bertso eskola ekarri zigun gelara Anerrek, eta ora ezagutu nu. Eta gustatu intzaigun, da gaur proposatuta bio kantatuko du. Alaia Martinen sorta bada, Maitasun Erromantikoa parodiatu izena du, nik ez usten dut argian garai baten bertso papera egitezian hortik ez eutzet batek pasatan eire, igual beste den baitako indakoa da, baina beste gabe, hori, parodiatzen du nahiko ondo Maitasun Erromantikoa, hemen bakoitza bere desirak eta bere gauza, baina hoxe, holako bat, osek kantatu ingo du, bale? Venga, ba. Maitasunaren zeruta foru, anzuraren erunta zoru, borrokatzea eta etsitzea, borrokatzeko bi modu, borrokatzeko bi modu. Printzesagajo bat kalabozo, barrutik triste beti dagozo, nork salbatuko, nork aterako, ere besoetan gozo, ere besoetan gozo. Seduzioa aitzakizari, tabernak dira nahiko zo. Osatuko zain gaudelarik, ezin gara izan oso, ezin gara izan oso.
zen, formulatu dute ongi, formulatu dute ongi. Loraten idun etxe txiki bat, eta txakur bat edo bi, aiola baten hautxori, ta igandetan pasiatzeko hiru ume hile hori, hiru ume hile hori. Biolin doinu gabeko umez, inoiz eduki gabeko umez, gau haizetara, ozen gixiltasunez, ozen gixiltasunez. Aita daiteke lehortzen ezen, eternalki maitasunez, edo maite maiztasunez. Modu guztiak dira posible, baina edozein modu ez, baina edozein modu ez. Hollywooden-ko filmean zutan, azaltzen diren paradisutan, maitasuna da alguztiduna, larrialdiko kasutan, larrialdiko kasutan. Baina-erretarik ez dute jartzen, eman gabeko musutan, barrete fabrikatutan, amaieran zoriontsua, amaitzea da batzutan, amaitzea da batzutan. Baina-erretarik ez dute jartzen, eman gabeko musutan, barrete fabrikatutan, ta amaieran zoriontsua, amaitzea da batzutan, amaitzea da batzutan. Bueno, gu libetan, aspalditikan elkarrekin bertxotan ibilita. Ta egia esan, askotan gertatu zaigu, saio batea jun, kantatzea, eta soze kantatu bai, pixkat erdizka, gaiare pixkat, aurpegi batzuk somatu, elkarrekin isegita, ulertu zait, ez? Ta pixka sentsazio hori ukitziana. Ta, bueno, hau sorta hau nera Ibarzalek idatzi du, publikoari izenez. Pixkat bertzolaiak eta publikoak daken hartu eman horren gogoeta bat da, eta interesgarria zein polita iritu zaigu, eta, bueno, abezua ire gustatzen zaizu. Ikusiaz Salvador, bi begiak biltzen, gugan zerbait sortu zen, eta zerbait hiltzen, ozena da frontoi bat, txistuka amiltzen, baina ozenagoa ahots bat isiltzen. Geroztik hemen gaude, plazan elkarrekin, txistu haiek estali nahian barrekin, naiz ta bertxoro txalo jotzeariekin, zu beti ados egon altzeran erekin. Joga
Bueno, guk prestatuta geneukana hau zan, baina azken urtetan izan deun bezala, badakizue gaurko saioa bukatzeko, oraindik beste bertso sorta bat entzungo deula. Aurtengo Basarri sarian, 40. Basarri sarian irabazlia, hain zuzen. Aurten Aitor Bizkarra izan da irabazlia, 12 sorta aurkeztu dira, 12 sorta onak, garbi esan behar dugu. Eta Aitor Bizkarra izan da irabazlia, portuak eta ingurak itsasalegia laguntasunari sortakin. Datorrela Aitor, mesedez, eta Irune Urbietara bai, txapela Irunek jantziko dio. Eta txapela jantzitakoan, Aitorrek berak azalduko dugu sorta honen nondik norakoa, eta sorta kantatuko dugu. Bueno, eskerrik asko, oso pozik nago hemen egoteagatik. Zuei nire bertso batzuk kantatzen. Besterik gabe. Sufrimendua ez da ezer berririk. Izatekotan berria dena da zentzurik topatzen etzaion sufrimendua. Horregatik bilatzen du gure belaunaldiak narkosia. Horregatik da orokorra apatia. Sufrimendurik gabeko tristura egoera bat. Paradoxikoki, narkosi egoera horren ifrentzu zuzena, beste kaldea, onkeria da. Onkeria faltsukeria mota bat da. Elkarri entzun nahi ditugunak esatea, edo entzun nahi ez ditugunak isiltzea. Ni onkeriaren kontra rebelatzen naiz, eta laguntasuna ere, ze sorta hau, laguntasunari buruz da. Laguntasuna ere horrekin loturan ulertzen dut. Goethe, gizakiak joera gehitxo du lokartzeko. Erraz errenditzen da trabarik gabeko atsedenera. Horregatik behar du adiskide bat bere pizgarri, bere bizigarri, bere demonio gisa joka dezan. Ez dut nahi sufrimendurik gabeko tristura bat, baizik eta sufrimendu bat tristurarik gabekoa. Ez dut nahi laguntasun bat onkeriazkoa, nahi dut laguntasun bat demoniozkoa. Portu ez eta ingurez mintzo naiz, portuak eta ingurak, laguntasun mota hau errepresentatzen duten bi figura bezala, eta itsas erreferentziak eta bar, portuak dira, bazterre uzten zeituztenean, anatemizatuta zaudenean, onkeriaz tratatzen zintuen harentzat ere deseroso zarenean, horrengo den bat, zamak arintzera joan zaitezen. Eta ingura da, naufragioan, jitoan, zabiltzanean, kristonak eta bi liatu dituzunean garbi esateko. Helduko izun bat, egiak gogorrak izanagatik ere esango dizkizuna, eta itsasondoari lotuko zaituena, bea joko duzula dakien arren, horren bildur ez delako. Beraz, portuak eta ingurak, itsas alegia bat laguntasunari. Koskortzetik ta ernatzeraino, ilajean urdindurak, limurtzen zaitu itsas zabalak, zer dakarren jakin gurak. Itsas lamien lantu sarkorraz, naiz maiz askola baindu bat. Hortzak berdintzen diren garaian, eranztean apaindurak,
Lagun mota bi baizik ez daude portuak eta aingura. Portu natural gurasoena beti da esentziala. Portu faltsurik ere badago portu sasi soziala. Ordea zama arintzailetan bat bada espeziala. Draga makina zitxuratua, aziala biziala. Naturala ez izanagatik ez da artifiziala. Horiek dira zure jiten eta jitoen etenak. Egon harriak labarrak soilik zeuden tokian irtenak. Mantelusaina plateren hotxa hitzak ardoa jatenak. Urte osoko gabon argiak faroneka gaitz batenak. Nora joanik ez duzunean zatozona diotena. Ilargiaren gravitazio ditxosozkoak itxutu. Ta itxas goran Neptunok ezin izaten zaitu izutu. Handik gutxira litoraleko arrokan itxas trikutu. Itxas beratzen zaren garaian sentitzeko diminutu. Ta soilik pasa dira 6 ordu eta 15 minutu. Zer zaren prestix emozionala, zulatu aleen txampan. Petralontzi bat lema galdua sagailo gaitzaren trampan. Inguru denak kutsatzen duzu, fuela galtzen tan. Aingura harine galariak zeuden anariren kantan. Zuk hiru astun behar dituzu bat txopan eta bibrankan. Orkatilatik heltzen dizute zaudenean este bete. Itxasondoan beha jo eta pasatzeko aste bete. Hala diozun itotzera naita etorri zarete. Paranoiaren logikapean pentsatzeari usteke. Zu itotzera baldin baletoz askatuko zintuzkete. Badakizu ze pasa zitzaion Atlantidari beinola. Beraz ez galdu zure baitako ozeanoen kontrola. Zeren uraren maila astiro elemental ez axola. Goruntz uinka etor liteke mingain erraldoi bat nola.
Giza portuak eta aingurak berdin zaizkiola. Iraganeko naufragioen zama. Iraganeko naufragioen mapa duzu bizkarrean. Norari gabe baina garaitzen gaitza zinen bizkorrean. Menturatuko altzara berriz itxaso itxaskorrean. Labarren aurka joaz rinbauden lurrun ontzi mozkorrean. Igual hobeda portuan bizi belarria maskorrean. Menturatuko altzara berriz itxaso itxaskorrean. Labarren aurka joaz rinbauden lurrun ontzi mozkorrean. Igual hobeda portuan bizi belarria maskorrean. Bueno, danak elkarren zai hemen da, inorretortzez. Bueno, honekin betiko agurrakin bukatuko dugu hain. Eskerrik asko beste behin ere gure plazatxo hau bete diguzuelako eta gau giro goxo hontan lagundu diguzuelako. Eta gogoratu bihar arratsaldian eguraldia lagun badeu frontoi txikian, bestela Gaztelekoan, espero dezagun beharrik ez izatea, bertso herrikirolak izango ditugula. Eta gabian bertso desapioa, eta larun batean bertso eguna. Bai, eskerrik asko da noi, eta kantatu gurekin. Urte hauetan ipinita begira da. Bihotz bihotzez eskerrik asko. Bihotz bihotzez eskerrik asko. Zorionekoak gara. Batzuk sortu aurretik zuek zeundeten jada.
lanean tazten segiko dugu zuen gobada. Lanean tazten segiko dugu zuen izango bada. Gaurko data da jende ugarik hartzen duena gogotan, ta hori garbi ikusi dugu hemen gure plaza hontan. Euria dator atertu gabe asko entzun dut egun otan.